Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Jende askok jokatu eta jolastu aditzak nahastu egiten ditu. Jende askok adibidez esaten du futbolean jolastu dute edo halako futbol talde batek oso ondo jolastu duela gaur eta era honetakoak. Baina jolastu aditza ez da erabili behar kasu horretan jokatu aditza baizik. Hau da, futbolean edo saskibaloian jokatu egiten da, edo pilotan jokatu egiten da. Jokoan, hau da, jokatu egiten denean, norbaitek irabazi eta norbaitek galdu egiten du. Baina jolasean ez. Jolasaren helburua ez da irabaztea edo galtzea, baizik eta ondo pasatzea elkarrekin jolasten, besterik gabe. Beraz, futbolean jokatu, ez futbolean jolastu. Umeak jolastu egiten dira, edo pertsona helduak ere jolastu egin daitezke, baina normalean joko arautu bat dagoenean, xakea, edo pilota, edo futbola, edo errugbia, horiek jokoak dira, beraz, jokatu egiten da, ez jolastu. Azken gauza bat, jolastu aditzari buruz. Jolastu beti erabili behar da aditz batekin, hau da, iragan gaitzekin. Ni jolastu naiz edo umeak jolasten dira. Ez jolasten zuten edo jolasten dute. Beti jolastu dira, jolastu naiz, jolasten zara. Hori da erabilera zuzena. Ondo segi.